Arantxa Zulueta 2014an atxilotu zuten. Preso politikoan bitartikari lana egiteagatik. Lan publikoa eta politikoa. Ez dago arrazoi juridikorik Arantxa espetxean mantentzeko. Jendekua ez bada. Cuando le sacan al patio, apenas tiene 12 metros de largo. Está cubierto por una malla y hay muchísimos días que no ve el sol. Askotan biustarazten dute goitik bera miatzeko. Eta siega ere arakatzen diote bertan dauzkan gauza apurrak, hankaz gora jarriz. Beste euskal preso askok pairatzen duten isolamendu basati honek, 20 orduz mantentzen ditu siega barruan, batzuetan gehiago estenean. Arantzaren kasuan gainera, motor baten zarata jasangaitza pairatu behar du. La mantienen en una situación extrema. Arantxa lleva 2 años y 10 meses en una galería de aislamiento. Arantxa no tiene derecho a ninguna actividad, ya sea deportiva, cultural o formativa. No hay ninguna razón jurídica para mantenerla en prisión. La tienen aislada del resto de presos políticos y también del resto de presas sociales. Está este preso que gusta, está Eurekin hitz egiteko aukerarik. Eta egun luze pasatzen dituz kartzelaren ahotsak entzuten bakarrik. Espainiar estatuko arduradunek Arantxa pertsona gisaz psikologikoki eta fisikoki apurtzeko asmoa dute. Arantxa Puerto de Santa Maria 3an dago preso, bere lagun eta etxekoengandik 1000 kilometro baino gehiago. Eta hau dena gutxi balitz, Arantxa bakar bakarrik dago.